urteroko txostenen ondorio adierazgarrienetakoa. Bizkaiko etzeko langileen elkarteak Euskal Herriko etzeko langileen egoerari buruzko datuak zabaldu zituen asteazkenean. Elkarteak nabarmendu duenez, naiz eta ia langile guztiak altan emanda egon, gehienek legez kanpoko baldintzetan dihardute. Izan ere, txostenak jasotzen du beharginen 72ak beharko luketen baino lanaldi luzeagoa dutela. Hau da, 2-3, ordu baino gehiago egiten dute lan astean. Beraz, atzeden legedia ere ez da betetzen. Datu horiek langileen egoera lazgarria agerian uzten dute. Izan ere, etzeko eta zaintzako lanak oso baldintza eskasetan egiteaz gain, ez dira legezko gutxienekoak betetzen. Halaber, elkarteak egiaztatu duenez, ohikoak dira mespretsuzko esaldiak eta mehatzuak. Baita eskubideak ukatzea ere, erregularizazio ezak ahalbidetzen duen babesgabetasun egoera aprobetxatuz. Edonola ere, elkarteak argi utzi du gai horitako askok konponbide erreza izango luketela. Gehiagikaria horiei muga jartzeko borondate politikoa balego. Tartean, erregularizazioa simplifikatzean, gizarte arloko epaitegien jarduna arintzea eta gizarte segurantzaren bulegoetara aurrez aurre sartzeko erraztasunak ematea. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñan. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterlanak hainbat datu argira atera zituen. Tartean, gizonezkoek batez beste 23,5 gehiago irabazten dutela Hego Euskal Herrian emakumeek baino. Izan ere, Labek dio, egun sexuaren araberako lanbanaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarruten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egoerari buelta emateko neurriak hartzeko ere. Geroz eta etekin gehiago aten nahi dau banketxeak, geroz eta plantilla murriztuagoarekin. Gero eta langile gutxiago gaude, presio komertziala nabarmen handitu da, eta talentu handiko langile askok alde egiten dute baldintza ekonomikoak okertu direlako. Gauzak horrera, langileok muturreko egoera bizi dugu. Orain 10 urte, 20 urte, gure plantillan 1.500 edo 2.000 pertsona gehiago zeuden bezeroi arreta eta zerbitzua emoteko eta behar saldu beharreko produktuak saltzeko edo komerzializatzeko eta gaur egun egora asko ezberdina da. Lehen bulego baten 10 pertsona egin behar zuten lana, orain 5 pertsonek egin behar dute lana. Euskal Autonomia Erkidegoarekiko operatzen duten enpresa transnazionalen jokabidea kontrolatzea edo, ezta? Hau da, kontrolatzea bai EAen euren erroa, euren matriza daukaten enpresen jokabidea hauek 3. herrialdetan, atzerriko herrialdetan jarduten dutenean, eta baita ere atzerriko kapitalek gurera etortzen direnean eta bertan finkatzen direnean hauen jokabidea ere bai kontrolpedo fiskalizazio publiko-sozial baten pean kokatzea, ezta? Eta zentroene kontrolatuko lituzke batez ere enpresa transnazionalen impactu edo kalte ekologiko, lan arloarekiko, ekonomikoak, kulturalak, enpresa hauek eragiten dituzten orotariko impactuak, ezta? Eta puntu garrantzitsu, bereziki garrantzitsu bat izango litzateke, giza eskubideen urraketaren gaineko beren berekiko kontrol bat ezartzea egitura honen bitartez, ezta? Hainbat, talde politiko eta parlamentari guztiekin,
ez daukagu orain ideia bat ketaren ondorioa zein izan daiteken, beraz gu goaz baikor eta pentsatzen proposamena ez dela inolako zoramen bat, besteen bat munduko hainbat lekutan antzeko proposamenak bultzatzen ari direla, eta beraz erabat razonablea dela, eta orduan bakarrik geratzen zaigu eragile sozial gisa talde parlamentari eskatzea euren baiezko bozka edo bestela, ezezkoan ez zergaitia azal dezaten zentzuz, ezta? Goi tentzio aparatuak zeuden gune batean lan egiten ari ziren bi langileak. Ondorioz langile bat oso larri zauritu zen eta besteak zauri arinagoak jaso zituen. Ela sindikatuak azaldu duenez, bi langileak azpikontratatutako enpresa batentzat lan egiten ari ziren. Hiru hilabete baino ez dira falta, Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten, hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21. Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz, eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Benetan harritzen ditun, zemat jente etorri izan rodajea, zemat jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da borretxek ez, zelago gogoan oizei bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan ni horretxaz galditzenaz, oso bereziz izan da. Beharrezkoa den guztietan errepikatu behar dugu emakumearen berdintasunaren kausa, demokraziaren kausa dela. Eta emakumeek ezin dutela askatasun osoa izan, ez direla lehen mailako herritarrak beren independentzia ekonomikoarako tresna guztiak ez badituzte. Batzuek datuen aurka diote oraindik ez dagoela diskriminaziorik gure gizartean, eta egia da gure legeek duela 4 hamarkada baino gehiagotik debekatzen dutela. Baina badakigu halaber nola erabiltzen diren legeen zuloak desberdintasun horri eusteko, hezkuntzan, etxeetan eta enpresetan ere. Horregaitik tresna guztiak erabili behar ditugu legeak betetzen direla bermatzeko. Emakumeek gizonek egiten duten lanaren antzeko lanagatik gauza bera irabazteaz gain, batez ere gizonek betetzen dituzten eta hobeto ordaintzen diren enpleguak lortzeko oztoporik ez egoteko.
Orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespretxua erakusten haukute, beraz, gukide blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Bordaliko jendeekin ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat. Eta ez paliman dugu erantzunik, ebe urgunago joanen gira, eta beharritzeiakin presgirela orain. Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondorioz eztanda egin du energiaren munduak, eta horra hor energia segurtasuna hankaz gora jarri da. Arrazoi horiek medio eta klima larrialdia ahaztu gabe trantsizio energetikoa nagusitu da. Testuinguru horretan Europar Batzordeak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarrien proiektuak. Bada, justu nazioarteko energia agentziaren arabera 2025 urtearen amaierarako iturri berriztagarriak izango dira argindarra sortzeko bide nagusia munduan. Definitely we see a strong acceleration of clean energy transitions. Gaur-gaurko ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia, baina energia agentziak uste du ikatzaren erabilera zertxo eta palduko dela, eta berriztagarrien hazkundea iritsiko dela. Nuklearra da goranzko joera duen beste argindarra iturria, eta bere horretan mantenduko da gasa. Ildo horretan datozen 3 urtei begira, berriztagarrien eta nuklearraren bidez erantzungo zaio energia eskariaren igoerari. Argindar eskariak etengabe gora egiten jarrituko duela aurreikusten da. Dena den berriztagarriek bezalako iturriekin CO2 isuriak mantendu edo jaitsi egingo dela uste da, argindar gehiago ekoiztuko den arren. Txina izango da aitzindari, berriztagarrien hazkunda handiena izango duena. Jarraian India, Europa eta Amerikako Estatu Batuak izango dira energia berriztagarrien munduan hazkunde handia izango duten inguruak. Hain justu herrialde horiek dira energia gehien kontsumitzen dutenak. Hala nola munduko argindar eskariaren eren bat Txinarena izango da 3 urte barru. Euskal Herrira itzuliz petrolioa da nagusi, baina energia berriztagarrien proiektuak ere goranzko bidean dira. Horren aldeko apostua egiten ari dira. Momentuz iturri berriztagarriek energia kontsumaren 9% hornitzen dute Euskal Herrian. Azken urteotan ikusi dugu nola, ez dakit, izan ditugun bero boladak eta gero eta bataz besteko temperatura gero eta altuagoa da. Eta nik uste du jendeak hori ikusten hasi dela gehiago. Azken urteotan ere hau ezoiko gertaera asko egon dira eta hori jendeak ikusi du. Eta nik uste dut horrek asko bultzatu duela ere kontzientzia klimatikoa eta akzio klimatikoa aurrera. Eta bestalde batetik ere nik uste dut hori orain izan dugun erregai edo gasaren urritasunaren ondorioz eta horrek egin du argindarraren prezio igotzeak, horrek ere nik uste dut kontzientzia klimatiko gutxiago daukan jendeak ere klima krisia bere lehentasun bat bilakatu da. Orduan nik uste dut prozesu eta prozesuaren ondorioz nik uste dut agintari politikoek hori klima krisia beren agenda politikoen erdialdean ipini behar izan dutela. Nafarroako lehendakari Maria Txibitek herribera bizitatu du. Elecnor taldeak Enerfin enpresarekin egindako parke eoliko baten eraikuntzan izan da. Koreiatik gertu den Korral del Molino lehenengo parke eolikoan. Proiektu hori foru interesokotza jo zuten 2020an, eta 157,4 milioi euroko inbertsioa du. Orotara 4 parke eoliko dira. Beste 3 parke eolikoak erekitzen ari da udalerri horretan, Tuteran eta Fonteiasen. 4 parkeak pixkanaka jarriko dira martxan aurtengo maiatzetik irailera bitartean, eta urtean 431 gigabatio orduko energia elektrikoaren ekoizpena sortuko dute, 122.000 familiaren kontsumo elektrikoaren baliokidea. Txibitek Nafarroak energia berriztagarrien alde egiten duen benetako apustu integrala azpimarratu du herriberan. Creo que Navarra está haciendo una apuesta real por esa transición energética. Elecnor taldeak proiektu horretan 157 milioi euro inbertitu ditu eta diru laguntza zuzen zein zerga kenkarien bidez babes publikoa izan du.
Orotara 4 parkeetan 24 haizerrota dira eta haizerrota horien instalazioari eta argindarreko izpenari esker 107.000 tona CO2 isurtzari utziko zaiela dio gobernuak. Frankismoaren biktimek 30 agente baino gehiagoren aurkako 4 kereila aurkeztu dituzte gizartearen aurkako krimenengatik. Hala jakinarazi du astearte honetan Argentinako kereilaren aldeko estatuko koordinakundeak Madrilen. Salatutako kasuak Montxo Reboirasen hilketa eta Vicenta Limaña, Maria edo Julio Pachecoren aurkako torturak dira. Kereila horien artean Maria Concepción edo Gilena dago, Iruñeko epaitegietan aurkeztutakoa. Maria Concepción edo gogorazi du torturak jasan zituela 1973ko ekainean, 19 urte zituelarik Iruñeko telefonikaren eraikinetik sindikatu baten eskuorriak jaurti eta banatu ondoren. Azaldu duenez, etxera itzuli zenean jendea zegoela ikusi zuen eta bat-batean bere burua eskaileretan bera erortzen ikusi zuen. Komisarian zegoela, irainak hasi eta hainbat polizien artean jipoitu zuten, burutik oinetara sabelarekin ankertuz. Bizi guztirako markatuta irten zen, umetokia eta maskuria lekuz aldatuta hainbat orno deskolokatuta eta lesio kronikoak zituela. Ospitalean hilabete eman ondoren poliartrosia diagnostikatu zioten kolpeengatik. Pistola buru gainean jarri eta tiro egitearen mehatxu egiten zioten. Edo kasaldu duenez emakume gisa ere erabili egin zuten. Biluzteko eta titiburuak erakusteko agindu zioten, haiek ukitu zitzaten salatu duenez. Espetxeetako baldintza txarrak ere gogoratu ditu. Naiz eta orain arte aurkeztutako kereiek ez zuten arrakastarik izan edo kereia aurkeztea erabaki du. Argitara ateratzeko eta hainbeste presok pairatutakoa ikertzeko beharrezkoa dela iritzita. Eta frankismo garaian errepresaliatutako emakume eta gizonei salatzeko eta bat egiteko deia egin die. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek bidalitako azken proposamenari, eta horrekin hitzitzat jo du abiatutako prozesua. Bestalde Espainiako gobernuak iragarri du patronatuan sartzeko asmoa eta biktimen elkartea horren aurka azaldu da. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari, eta horrekin hitzitzat jotzen du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Astelehen honetan batzarrean onartu zuten proposamena eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erabaki du eztabaidatzea eta bozkatzea urtarrilaren 26an jasotako dokumentua izan ere erakundeek dokumentu horri izaera definitiboa edo behinbetiko eman zioten, eta horrela onartuta orain Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak hitzitzat jotzen dute negoziaketa fase hau, eta argi eta garbi esaten dute orain ardura guztia dagoela erakundeen teilatuan eta euren esku dagoela aurrera egitea prozesu honetan, beti ere adostutako akordioak errespetatuz. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. Lehenik eta behin 2021ko hitzarmena martzan jartzea, edukiak eta sinatzeko gehienez 6 hilabete dituzte. Bigarrenik helburuei dagokienez ikuspegi dinamikoagoa eta etengabe eguneratzen dena gehitzea eta maila guztietan egiaren, justiziaren, aitortzaren eta erreparazioaren eskubideak aldarrikatzea.
Azkenik, martxoak 3ko biktima batek ez du fundazioaren ohorezko zuzendaritza kargurik beteko, baina horren ordez, lehendakari ordetza karguan izatea onetzi dute elkarteek. Bestalde, azken egunotan Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Gurutzaketa galdu da, galdu aiz, hautsi da unfora. Ja berando da igual eskerrak emateko, baina egoera hartan, amets txarra hartan harrapatuta geunden presoen egoera aipatzearen kanpoan ez da. Teiako gorriorama grisak itxilean laztantzen. Hemen elkartu garenak Donibaneko bizilagunak gara. Eta bertan, bildu gara hurrengo otsailaren 25ean antolatu dugun kontzertu berezia aurkezteko asmoz. Zuregatik rock. Donibane, auzo bizia izan da beti. Egitasmo, proiektu, protesta eta gertakari ezberdinak zeharkatu dute. Eta horietako espazio naturala izan da. Auzo mailako borroka eta dinamikek markatu dute hemengo bizilagunon bizia, gure egunerokoa. Baguada parkean egin nahi zuten gasolindegiaren kontrako protestak, greba. Hala ere, ez da erraza izan auzo honetan euskalduna izatea edo abertzale sentitzea. Euskal Herriaren aldeko lana egin eta auzoa eraldatu nahi izatea. Pairaturiko gertakari ezberdinak oroitzeko espazioak behar ditugu. Elkarrekin konpartitu, besarkatu eta baita malkoak isurtzeko ere. Batzuetan, elkarrekin abestu, dantzatu eta gozatu beharra dugu. Zauriak itxi bai, baina batez ere, oroimena oinarri, etorkizuneko Euskal Herria marrazteko, sentitzeko eta bultzatzeko. Katapulta Tour Gipuzkoaren 8. edizioak formakuntza programa eta entxeguguneak izango ditu nobedade gisa. Katapulta Tour Gipuzkoa musikako eta formatu txikiko arte eszenikoetako programa da, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura lankidetza, gazteria eta kirol departamentuak eta Kutxa Fundazioak bultzatzen dute. Programa honen asmoa da balioan jartzea eta sustatzea Gipuzkoako talentuak. Katapulta Tour programak Gipuzkoako talentuak balioetzi eta bultzatu nahi ditu, gaztei arreta berezia eskainiz, musikaren eta arte eszenikoen esparruan, eta Gipuzkoako eszena dinamizatzen lagundu, klubak eta antolatzaileak lagunduz.
8. edizionetan gainera aurkeztutako proiektuen errekorra gainditu da. 125 musikakoak eta 33 arte eszenikoetakoak. Horietatik baina 10 artista izango dira 8. edizionetan parte hartuko dutenak. 8 musikaren atalean eta 2 arte eszenikoetan. Halaber programa Donostiako jazaldiaren 58. edizioan izango da. Jazaldiaren tokiko taldeak aukeratzeko prozesuaren parte diren tokiko 15 artisten nahiz 10 artista finalisten emanaldia babestuko baititu. Hautatutako artistei Gipuzkoako hainbat gunetan 4 emanaldi egiteko aukera ematen zaie. 400 euroko konpentsazio ekonomikoarekin emanaldi batengatik eta promozio bide bat grabatzeagatik. Gainera bere lanak zabaltzeko lan garrantzitsua egiten da. Bestalde, aurten berrikuntza nagusi gisa prestakuntza programa bat egongo da, eta entxatzeko espazioak erabilgarri izango dituzte hautatutako proposamenek, are gehiago babesteko profesionalizaziorako bidean. Gainera, aurten Kutxa Fundazioko kluba aretoa ere espazio eszenikoen artean izango da. ¿Eres médico? Yo no. Ellas. Eta orain 3 buelta emango dizkiogu zuari, desioak bota aurretik. Belaunan espezialista eta mediku honenekin behin baino gehiotan egon naiz, tarte Mikel Sánchez, eta denen gomendioa argi izan da. Luzaron ere kirolana eta osasunei buruz hausnartuta gero, esan beharra nau, nire kirol ibilbide profesionala martxoaren 4 amaituko dela. Indarrean dagoen, kontratue, bukauta. Bizitza hontan hartu behar izan den erabaki gogorrenetakoa izan da. Pilotera nintzen, naiz eta izango naiz, ez naiz, kantxatatik gehiagi aldenduko egizan. Kantxan bi aldetan oso maitatu sentitu naiz, eta hori bai taldekide eta bai zalei esker izan da. Eta, hau zapore gozo batekin izango diet, danai agur.
Betidanik aurre iritzien eraginez magia umeentzat dela pentsatu dugu, baina hori ez da horrela izan behar. Odei magoak eskaintzen digun sentsazioak lana publiko guztientzako magia ikuskizuna da. Umoreak eta magiak eramango gaituzte teknologia berriak aztertzera eta zer nolako eragina duten gizartean ikustera. Odei magoan igandik atatzen pertsonaia da, egitan, ez da oso desberdina, baina bai gauzatxo batzu ditut eta batzuk, eta eszenatok ere egotzen da pertsonai hori da, eta askotan, nire bizitzari zentzua ematen dion, txikitatik mago izan nahi dezunean, azkenean, orain izatea, lortu eta politia da. Hoi da, zentzua ematen dion pertsonaia. Ni 6 urterekin hasi nintzen, eta justu bertan, YouTube hasten ari zan, orain dela gutxi egiten dez, YouTube, orain ja eguneroko gozo bezala dakau, baina hor hasten ari zan, eta lehenengo trukoak agertzen ziren, truko rebelado eta olako, orduan, ni hor hasi nintzen pixkat gauzak ikusten. Gegia da ni oso lotxatia nintzen, orduan ez duen inoiz aurrera pausu bat ematen, eta geroxeagoia amak esan zidan behin, guazen mago batekin zeitia, emanaldi batea juten geha, ikusten dugu, eta bukatzean, beragana hurbiltzen geha. Eta hola egin nun, eta politia izan zen azkenin, aholkutxoren bat emate izu, gero beste mago batekin zeinte izu, beste aholku bat, azkenean aholkuen bildu maite izu, eta bukatzean gauza aprobetxagarriak daude, eta horrela izan zen pixkat benetako hasiera. Nik uste, bizitza humorerik gabe zentzurik ez dakala, eta nire kasuan behintzat nire magiak ere zentzurik ez dakala. Sorpresa da azkenen magiaren ezaugarri bereziena, ezta? Baina sorpresa barrearekin nahasten dugunean oso konbinaketa politia gelditzen da. Eta azkenen hori saiatzen geha eskaintzen. Deskonexio totala, ez bakarrik sorpresagatik, baita humoregatik eta sortzen diren egoera bereziengatik, ezta? Sentsazio desberdinak sentituko dituzte ikuslek, ez bakarrik sorpresa, baita unkita osonerako momentuak egongo dira, denetak egongo da hortxe. Orduan, horra laburbildu nahi genuen, baina gaina ikuskizunak badaka sorpresa pixka teknologiari buruz egingo dugu, eta nola teknologiak gure bizitzan, zelako eragina dakan, ona eta txarra, iritzirik eman gabe, publikoa da iritziak emango duen emanaldia bukatzean, baina horrek ere sentsazio desberdinak sortuko ditu publikoarengan. Eta azkenen, egitan tituluak izenburuak horri egiten dio referentzia, baina antzokitik atera arte ez dakizu oso ondo zergaitik, ez da referentzia hori. Hoi da azkenen magiaren ezaugarri politienetariko bat, behintzat gure ikuskizunetan bai, aur kuadrilla batek asko disfrutatuko du, 5 urtetik gora, 4 urtetik gora, baina heldu kuadrilla bat aurrik gabe ere oso ongi pasa dezake. Sentsazio ikuskizuna oso estenaratze bisuala daka, ideia oso originalak publikoak aurretik ez ikusitakoak, erritmo oso altua, orduan ez da hori ikuskizuna bakarrik, askotan magiak klitxe hori daka, ez da, baina magoen helburua da hori apurtzea ere eta horretan gabiltza pixkanaka, beraz, bai, edozein ikuskizun, edozein magia ikuskizun, gurasoi ere ikustea gonbidatzen zaie beti, ez eta askotan, ez dira etortzen ez da, baina pixkanaka. Nik usteet behintzat kalitate altuko eskaintza asko daudela, asko. Konpainia profesional ikaragarriak daude bere lanak euskaraz eskaintza dituztenak, eta nik uste zorte handia dakagula, zeren benetan produktu, benetan politia dakagu hemen eskaintzeko. Nire kasuan, beti da nik euskaritza itea, txikitan nik ikastolan ikasi nun, orduan ezinezkoa zen euskaraz ez aritzia, gaztelania zeitzen dugu lan baita ere, baino egia da, zure herriko hizkuntzan magia egin alizatia eta zure artea edo gustuko dakazun arte hori zure hizkuntzan partekatu alizatia, politia dela eta azkenin, bultzada pixka da, ez da, jendea da dator eta askotan etortzea gurasuk ere euskaraz zeitzen ez dutenak, gura seme alabakin, eta, politia da ez da baita nola, euskaldunak agian izan ez diren guraso hauei, nola euskara iristen zaie baita, gainera, modu oso praktikoan, oso bisualean, oso errasian, orduan, azkenin ere probetxagarria da, ni bintzat hori usteet. Zatozte, osea, kalian, beroa egiten dudan, ezagitxe, beti hortxe gabiltzazta, eguraldia da gure erronka, eguraldia eta futbola. Gaur futbola dago, erreala dago, Donostian gaude eman alditzen ez da publiko etorrikoa, gutxego etorrikoa. Disfrutatzen antzokira etortzea eta askotan ere familia guraso antzokira etortzen dira, baino ja, segun zadinetan, 10, 11, 12 urtetan ja antzokitik desagertzen dira, helduek askotan ez dira etortzen esan da, magia eta olako ikustea, behintzat aukera ematia eta ikusiko dute nola hortzen mundu zabala irekiko da disfrutatzeko, eta behintzat gure ikuskizunetan promesten dugu ondo pasako dutela eta denbora inbertitua izango dela. Dena pitoz gora doa,
Aspaldiko errepika, kapitalismoa ozonoa, Wall Street karbonoa. Langilearen zat, neurriak, murrizketak eta trabak, eta elitea elikatu. Immigrazio masiboa nunda integrazioa, Grezian konzentrazio esparrua. Batzuentzat egazkin pribatua, besteentzat plastika zaharrezko barkua. Biterdiak pasata direla, iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean, Jon San Pedro, Basque Center for Climate Change-eko kidea dugu gurekin, ondo etorri, Jon. Eskerrik asko gonbia beragatik. Eta tira, hasiko gara hitz egiten, ez, apur bat, erakunde politikoei ere begira, izan ere, azkenaldian geroz eta gehiago entzuten dugu, ez, klima larrialdia bera, eta guztiek agendan dagoeneko badute markatua, eta bagabiltza ikusten hainbat eta hainbat ekimen, ez, apur bat horri lotuta, ez, zer deritzozu horri? Nik uste dut prozesu bat izan dela, ez, azken urteotan ikusi dugu nola, ez dakit, izan ditugun bero boladak, eta gero eta bataz besteko temperatura gero eta altuagoa da, eta nik uste du jendeak hori ikusten hasi dela gehiago, azken urteotan ere hau ezoiko gertaera asko egon dira, eta hori jendeak ikusi du, eta nik uste dut horrek asko bultzatu duela ere, kontzientzia klimatikoa eta akzio klimatikoa aurrera, ez. Eta bestalde batetik ere nik uste dut hori orain izan dugun erregai edo gasaren urritasunaren ondorioz, eta horrek egin du argindarraren prezio egotzeak, horrek ere nik uste dut kontzientzia klimatiko gutxiago daukan jendeak ere klima krisia bere lehentasun bat bilakatu da. Orduan nik uste dut prozesu eta prozesu honen ondorioz nik uste dut agintari politikoek hori klima krisia beren agenda politikoen erdialdean ipini behar izan dutela. Bai ez, baina klimaren krisialdi hortan badira hainbat eta hainbat ertz, orain justu energia zaritu zara, ez, horren bueltan esaterako energia trantsizioarekin edo lotuta, ez, alor horretan ere hainbat ekipenari da bultzatzen, eta oso famatuak egin dira behintzat azken aldian, ez, eolikoen bueltako albisteak bereziki, ez, eta horralaren bada beste parte bat badela, ez, ingurumenean horrek izan dezakeen inpaktua, ez, eta bai ikerlariek zein gizarte arloan ere horrekin kontuz zibiltzeko deiak. Bai, trantsizio energetikoa nik uste dut ezinbesteko ardatz bat dela, baina kontuan izan behar dugu ere badaudela beste lehentasun batzuk eta beste ardatz batzuk. Adibidez, lur edo basoen kudeaketa edo biodibertsitatearen babesa ere lehentasun sozialak izango dira. Eta orduan, gu badakigu energia berriztagarrien garapen masiboak beste lehentasun hauekin gatazkan ere sartu daitezkela. Eta orduan, nik uste dut ingurumen inpaktuaren azterketa ezinbestekoa izango dela. Adibidez, energia eolikoak edo eguzki energiak behar duten lurra beste ekoizpen batzuekin sartuko da gatazkan. Eta hori ikuspuntu zabal batetik ikusi beharko dugu. Eta bestalde batetik energia eolikoak badauzka beste arazo ekologiko batzuk, animalientzat edo paisaiekin erlazionatuta. Orduan, nik uste dut ingurumen inpaktua modu zabal bateaz ikustea ezinbestekoa izango dela trantsizio zentzudun bat izateko, ez? Bai ez, horrelako proiektuak aurrera ateratzeko noski ikerketak badu garrantzia asko, nolako eragina ez izan dezake halako proiektuak aurrera eramateko orduan, eta nolako harremana dago ez, hemengo ikerketa esparruekin eta bertoko gobernuekin. Bai, gu ikerlari bezala, gu interesik gabeko ikerketa egin beharko dugu. Eta orduan, horrek esan nahi du, agente guztien ikuspuntuak
kontutan hartu izan beharko dugu prozesu hauek garatzeko, ez? Da gu adibidez gure zentruan eta ikusten dut zientzian orokorrean partizipazio taldeak eta alako mugimenduak bultzatzen ari dira, gu ere ikasi behar dugulako zein ikuspuntu, nola ekarri ikuspuntu guzti horiek gure zientziara eta nola entzun eta nola galdetu, ez? Eta nik uste dut gure zentruan zientzian orokorrean mugimendu hori ikusten ari naiz, eta zientzilariek edo ikerlariek ikusten ari gara nola beste ikuspuntu batzuk erakartzea derrigorrezkoa da erantzun edo emaitz zentzudunak izateko, ez? Eta hori gertatzen ari da. Eta horre, gobernuak ere aipatuta ez, zein batean ekonomiak edo ez, inpaktu ekonomikoak ere badu hor eragin zuzena bada batetik kapitala bera, ez da, eta bestetik alako proiektuek eragin ditzaketen inpaktu ekonomikoak hortik? Bai, nik uste dut proiektu berriztagarrian inguruan euskagula bi aukera nagusi, ez? Nik uste dut lehenengoa da daukagun sistemarekin aurrera egin, eta honek daukan kalteak aurrera eraman, eta horrek esan nahi du, energia berriztagarri megaproiektu batzuk enpresa gutxi batzuen eskuan ustea, eta beraien interesen edo beraien moskinak gehiagotzeko tokietan ipintzea proiektu hauek beste agenteekin ezer konsultatu gabe, baina beste aukera da, ez dakit, transizioa aukera bat bezala ikustea, ez? Eta hortik mugitu sistema dezentralizatu batera. Eta, adibidez, herrialdeka edo ez dakit, kooperatiba txikiak bultzatu eta struktura energetikoa txikiagoak sustatu, ez? Eta horrek nik uste dut energia ere demokratizatu dezakela eta agente lokalen interesak mai gainean ipiniko dituzkela, ez? Eta orduan, gu zentruan eta baita EHUk eta Ekopolek eta talde askok lan asko egiten ari dira sistema dezentralizatu hauen onurak ikustarazteko, ez? Eta nik uste dut hori gauza hori bide horretan lan egiteko aukerakagola. Bai ez, gainera azken batean zuek ere lan egiten duzu ez, halako erabakiak hartzen direnean, jasangarritasuna edo garapen jasangarri hori aintzat hartu dadin ez, eta aipatu ditugu ertz batzuk, baina bada ere ez, osasunean izan dezaketen kalteak eta... Bai, gu azkenean, gure lanaren garrantzi handia da integrazioa. Hau da niretzat erronkarik nagusienetarikoa. Normalean badira neurri asko eta ez daude askotan konektatuta. Eta hori guretzak da erronka nagusienetarikoa. Adibidez, biomasaren garapena. Biomasa klima aldaketaren aurkako soluzio bat izan daiteke, ez du karbono dioksidorik isurtzen, baina beste alde batetik biomasa jartzeko behar dugu lurra, eta lur horrek beste ekoizpen batzuekin lan egingo du. Eta gainera biomasaren erretzeak ere beste kutsatzaile batzuen iturri handia da. Orduan, adibide bat da, baina esan nahi doana da hori ez politikoki koordinazio bat bilatzea edo politiken integrazio bat bilatzea hori ez dakit arazo, baina erronka handia esango da etorkizun hurbilean eta... Hori, suposatzen dut gertatu daitekela ez Euskal Herria bakarrik, baizik eta orokorrean neurriak aurrera eramategerako orduan, edo bada Euskal Herrian bereziki ez, nabarmentzen den zerbait? Bueno, mundu osoan gertatzen da, baina Euskal Herrian ere dauzkagu halako koordinazio proiektuak, ez? Eta gu adibidez zentrutik halako agente askorekin eta departamentu askorekin egiten ditugu lan, eta halako analizio proiektuak burutzen ditugunean, beti saiatzen gara, ez dakit nola esan, departamentu edo erakunde ezberdinekin lan egitean, hemen Euskal Herrian baita. Beraz hor, transversalitatea edo ez, litzateke idealena. Eta horretaz aparte, justu emisioak aipatu dituzu hor adibide gisa, ez? Eta ikusi ditugu azken aldian, ez, datuak, okerrera egin dutela, edo bintzat asko, hazi izan dira, zuek ere esan duzue hor zein da egoera? Bueno, bai, gu egin dugu gure zentroan egin dugu estatu mailarako analizia, eta ikusi dugu 2022an beste bi urteekin konparatuta emisioak gora egin dutela. Eta daude bi arrazoi nagusi. Eta lehenengoa da gurpil efektu bat, klima aldaketak dakartzan lehorteak, horrek energia hidraulikoaren potentziala gutxitu du. Eta orduan elektrizitatea hidraulikoarekin ezin badugu egin, gaza erabili beharko dugu. Eta horrek igotzen ditu emisioak, ez? Eta beste alde batetik ikusi duguna da mugikortasunarekin lotuta, ez? Mugikortasunaren emisioak ez dira aldatu, naiz eta erregai fosilen prezioak aldatu, ez dugu ezer ikusi. Orduan hor ere beste ardatza hor dago, ez? Nik uste dut. Eta mugikortasunarekin lotu da zen neurri hartu aldira. Izan ere, egia da hori badela agian herritarroi egunerokotasunean gehien eragin aldigutenak eta badabiltza ez, hiri batzuetan ez dakit kotxeak zentroetatik kentzen, baina horre zer da behar dana?
Bueno, bai, mugikortasunean, nire uste badira bi ardatz nagusi, ez? Eta lehenengoa eta garrantzitsuena niretzat da sistema erabat aldatzea. Ze, irakurri nuen, lurralde urbanoaren eureko 60 ia denbora guztian geldirik dauden kotxeentzako dagoela, ez? Eta horre ez dauka zentzurik. Eta nik uste dut planifikazio urbanistikoaren ardatz nagusienetariko bat mugikortasuna izan behar da, ez? Eta orduan, nik uste dut lehentasuna oinezko edo bizikletei eman behar zaiela eta baita garraio publikoari, ez? Eta hori da lehenengo ardatza eta niretzat garrantzitsuena. Eta bestea da erregai aldatu, ez? Erregai fosekin doan kotxeak kotxe elektrikoekin aldatzea, ez? Baina horrek niretzat ez dauka zentzu askorik, zen ikuste dut badakigu orokorrean energia murriztu behar dugula, eta mugikortasun sektorean badaukagu aukera hori sistema aldatzeko, eta bueno, adibidez, erregai aldatzea, garrantzitsua izan daiteke, adibidez sektore batzuetan, ez dakit, ondasunak garraiotzen dituzten kamioiak, horiek aldatzeko saiak dira, horretan agian erabili behar ditugu erregai garbi hauek, baina ez dakit nire lehenengo gomendapioa izango litzateke hori sistema berpentsatzea, ez eta ikusi. Bai ez beraz, saia da edo arazoak egoten dira agian alakoak, edo emisioak berak murrizteko eta antzeko akordioak lortzeko saia izaten da? Normalean gauza hauek badakigu erakundek normalean epe motzean egiten dutela lan, edo 4 urteko epeetan egiten dutela lan. Orduan, naiz eta gu badakigu urgentzia dagoela eta neurriak orain hartu behar dira, baina normalean prozesu hauek, sistema ekonomikoa eraldatzeko estrategia epe luzerakarako egin beharko da. Eta orduan, hori erakundeak epe motzetarako interesak badauzkate epe luzean egiteko gauzak zaiak dira normalean, eta hori nik uste dela arazorik nagusienetarikoa. Gero, emisioak aipatu ditugu, baina ere ez bada hor beste datu bat agian entzutezua badela temperaturaren gaia bera, azken 8 urteetan inoizko aldirik beroenak jasan izan ditugu, eta horrekin lotuta zein da panorama? Bai, esaten zuen bezala, horrela jarritzen bat dugu temperatura, bataz besteko temperaturak eta baita ezoiko gertaerak, bero boladak edo elurteak gertatzen jarraituko dira. Eta horrek badauka inpaktu zuzena, hainbat sistemetan, baina adibidez gizakientzat badauka inpaktu zuzena. Gu badakigu edo urtero ikusten dugu bero boladekin lotutarako heriotzak igotzen ari direla toki guztietan. Eta baita kutsadurarekin lotutako heriotzak ere, uste dut daukagun Estatu Espainiarreko azken datua dira 15.000 heriotz kutsadurarekin lotuta. Eta nik uste dut datu kezkagarriak direla, ez? Eta hori da, horrela jarraitzen badugu alako gauzak izango dira, edo baita nekazaritzarako, ez? Nik uste dut produkzioa murriztuko da, dauzkagu alako temperatura altuagoak, edo gertaera, edo lurteak, eta horrek nekazaritzaren taz, inpaktu zuzen bat izango da. Bai, ez da, lehentxagoa aipatu zu apurratez hauek iraultzeko sistema bera, ez dela datu beharko litzatekela, hala ere badira, ondo bidean diren neurriak? Bai, badira neurriak, baina gauza nire ustez da, herrialde askok epe oso luzerako hartzen ari dira, konpromesuak. Ez, badibidez, Europar Batasunak neutralitatik klimatikoa, edo, emisioak 0 izatea, ez, neutralitatik klimatikora 2050 urterako esarri du, eta Txinak eta Indiak 2060 eta 2070. Eta orduan, gauza horiek oso garrantzitsuak izango dira etorkizunean, baina baita ere oso errez izango dalako epe luzerako konpromisoak hartzen, ez, eta orduan, naiz eta progresua dagoen ikusten ari gara epe laburrerako edo epe ertainerako helburu klimatikoak hartzeko zailtasunak daudela, ez? Eta naiz eta hori izan genuen, ez? Naiz eta epe luzerako gauzak oso ambiziosoak diren epe mortzean arazoak izaten ari gara. Bai, ez da, aipatu dituzu herrialde batzuk azken batean arazoa, ez tokian tokikoa baizik eta global mailakoa da, eta zorzuek ere ikerketak, eta lan egiten duzu apurrat mundu ikuskera horrek nolako garrantzia dauka, ez? Izan ere hori, azkenean ez, politikariek neurriak tokian toki hartuko dituzte, baina hor bada elkarlanaren balioan jartzekoa. Bai, gu normalean hori, ez dakit Europa edo Estatu Euskal Herri mailako trantsizioan egiten dugu lan, trantsizio energetikoan, eta hori, Europako trantsizioak aztertzen dituzunean, edo tresna globalak, eta olako erabiltzen dituzunean, zure emaitzak batzuetan, naiz eta zuretzat, zentzugarriak izan beste herrialde batzuetakoek ez dituzte onartzen, beraien errealitatea ez dute representatzen. Eta orduan, gure proiektuetan normalean saiatzen gara,
herrialde ezberdinekin kolaboratzen eta beraien ikuspuntua gure tresnetan eta gure emaitzetan ere sartzen, ez? Bestela, eta ez bakarrik Europa mailan, joaten bagara mundu mailara, helburu klimatiko global hauek batzuetan ez dute, ez dakita, ikuspuntu afrikarrak edo asiatikoak bere ganatzen, ez? Eta normalean, beraien ezaugarriak edo garapen ekonomikoak, ez dakit, eragina izango du gure emaitzan edo egiten ditugun hausnarketetan. Bai, ez izan ere horrek kristolako garrantzia izango izan batzuk norabide batean baldin badaude eta besteak beste batera horrez da konponbiderik. Ez, hori argi dago, nahiz eta, baina esan edu da hori, helburu klimatiko globalak hartzeko denok bide batean egin behar dugu lan, eta elkarlan hori oso zaila da. Baina baita ere lokalki bultzatu beharko dugu. Lokalki akzio lokala ere oso garrantzitsua da, beti gora bultzatzeko erakundeak, eta akordio internazional edo global horiek ez dakit, motibatzeko, gizarteak esan behar du gu prest gaudela alako gauzak. Eta gainera hor, azken goi-bilera, hainbat goi-bilera egiten dira, urteetan zehar, eta hor hartzen dira erabakiak, ez bota dituzu lehen batzuk, ez dakit zenbatgarren urtera arte hau egin, hurrengo urtean hause egin, baina gero egia da ez, agian ematen duela benetan ez direla aurrera eramaten, edo benetako eraginak ez direla lortzen. Bai, hori ikerlari moduan, guretzako gailur hauek garrantzitsuak dira, halako debateak, ikustean herrialde guztiak nola helburu klimatiko globalak eztabaidatzen edo esartzen dituzten, ez? Esaten duzun bezala, hori uste lehenengo kopa izan zen 1980 urtean, gero izan genuen Kyoto protokoloa 1987an, eta hori izan ditugu Cancuneko akordioak 2010an edo Pariseko akordioa 2015an, eta zu karbono dioksidoen emisioak ikusten badituzu, etengabe joan dira gora, ez? Eta horregatik, nik uste dut teorikoki gailur hauek erabilgarriak izan beharko liratekeela, baina aldi berean, ez dakit, konpromisua edo edukiak, ez dakit zerbait aldatu beharko da, benetako emaitzak ikusteko, ez. Eta horra bidez, aipatzearen ez da, Egiptoko COP27 bera zer iritzi duzu, ez, azken hontaz? Aukera galdu bat, ez. Nik uste dut gauza honak ekarri ditu, adibidez, hori kaltea konpentsatzeko digur laguntza osatzea, hori gauza hona da, eta aurrera pausu garrantzitsua da. Baina nik uste dut aukera galdu bat, karbono dioksidoaren emisioak gutxitzeko neurriak beharrezkoak dira eta oso urgenteak dira eta ez da ezer egin arlo horretan. Eta baita ere nik uste dut esperantza handia zegoela COP Afrikarra ditzen, ez? Eta nik uste dut hainbat Afrikar herrialdeek zeukatela esperantza handiak hori beren ezaugarrietarako biratuta zuten neurri batzuk esartzeko, ez? Eta hori ez da gertatu, adibidez, resilientziarako neurriak edo resilientziarako finantziak eta halako gauzak Afrikako lurraldeetan oso garrantzitsuak dira, eta horretarekin ez da ezer gertatu. Eta halako goi-biletatik, ez, apurrat mundu mailako akordioetatik iritsi den neurririk azpimarratuko zenuke, edo esan zuen honek bai izan du eragina edo palpablea izan da? Bai, nik adibide bat jarri, badaude neurriak ondo egon direnak, eta ni adibide bat jarri nuen zela ikatza, ez? Lehen hitz egin dut hori integrazioa eta politika ezberdinen integrazioa, eta ikatza adibidez izan da oso eredu ona, ze ikatza da klima aldaketarako, eta baita ere kutsadura lokalerako iturri nagusienetarikoa. Eta orduan, ikatza debekatzean edo ikatza bukatzean, sistema askotan onurak ekarri ditzakezu, ez? Eta gainera, halako trantsizio bat, ez, meataritza sindikatuekin egiten badituzu, langile baldintzak babesteko, eta hori, nik uste dut, trantsizio eredu bat izan daitekela, nola ikatza bukatu da hainbatokietan eta Estatu Espainiarren adibidez. Mehatzariak edo aipatu dituzu hor, importantea izango da ere ez, sektorea egian, apurrat begirada altzatu, eta bai ikerlariek, gero ez dakit ez, langileak eurekin, eta herritarren artean ere komunikatzea. Hori da gakoan irustu, horregatik nago denbora guztian esaten hori politiken integrazioa, ez, nahiz eta ikatza oso kaltegarria den, giza osasunaren txat edo klima aldaketaren arazo nagusienetarikoa dela, eske arazo sozial bat daukazu hor, eta dauzkazu mehatariak, dauzkazu realitate lokalak eta herri askok horren oso dependenteak direna, eta hori ere integratu behar da politiketan. Eta horregatik da nire erronka nagusienetarikoa sektore guzti hauek batera jartzea, ez? Ez da, aipatu zu ikatzarena, esan duzu ez bairela hor beste, hainbat eta bere alakotasunez
nahiz eta ez, emisio ez hitz egin dugun apur bat, bere alakotasunez hartu beharreko neurririk ez bada identifikatu eta agian inork ez diola heltzen horri? Bai, bueno, gu gure komunitatean ulertezina egiten zaigu erregai fosilek dauzkaten diru laguntzak. Erregai fosilak oraindik ere energia berriztagarriek baino askoz diru publiko gehiago eramaten dituzte. Eta azken urteotan, urte bakar batean, 121 igo dira. Eta uste dut direla mundu mailan 180.000 milioi dalako astakeri bat. Eta ez dugu ulertzen, transizio, bueno, ez dela ulertzen. Nik uste dut eredua, adibide hona da ikusteko, nola interes klimatikoak eta interes politikoak atazkan sartzen diren. Ikerlari komunitatearen zat, argi baino argiago dagoen neurri batek, ez dauka eragin politikorik edo politikoki ez da esartzen. Eta horregatik hori ikusteko eredu bat bezala ikusi behar dugu. Eta zuek horre esaterako zer nolako proiektua dituzue edo bintzat azpimarragarrienak esku artean ez edo zeintzuk dira ikerketa ildo nagusiak? Gure taldean normalean egiten dituguna da trantsizio energetiko multidisciplinarren analizia. Horrelakoak esaten nuen bezala. Gu badaukagu helburu klimatiko bat eta horretara llegatzeko badauzkagu hainbat bide eta gu hainbat sektore ezberdinetan dauden kalteak eta onurak aztertzen ditugu eta saiatzen gara bide bat gomendatzen. Eta ere, bide hori horregatik esaten nuen, beste agente eta beste herrialde eta beste agente lokalen ikuspuntuetik beraien informazioa ere barneratu behar dugu, gomendatzen dugun bidea bakarrik ez dira zenbakiak, beraien errealitateak ere representatu behar dituzte, eta horregatik horrelako analisi globalak edo transdisciplinarrak egiten saiatzen gara. Bai, ez, eta azken urteetan bai eman da asko, azkenan ez gizarteak gauza guzti hauek ulertu behar izatea, bintzat kontzientziazio mailatik, ez da, eta hor, zelan ikusten duzu ez Euskal Herriko gizartea adibidez? Bai, nik uste dut Euskal Herrian kontzientzia asko dagoela, eta azken datuek esaten duten arabera, nik uste dut 180 edo pentsatzen du klima aldaketa emergentzia sozial bat dela, ez? Eta horrek zenbaki hori oso nabarmena da, eta asko handitu da beste urteekin konparatuz. Gero gauza da, bakoitzak etxean egiten dituen ekintzak ez dira asko aldatzen urtean zehar, ez badaukagu birziklapena edo kotxea gutxiago erabiltzea. Nik uste dut orain gazteek bultzatzen dituzten akzio klimatikoekin, nik uste dut jendea orain prest dagoela ekintzak gero eta gehiago eguneratzeko, ez? Eta nik uste dut hor esperantza badagoela. Ez, baztak aipatu dituzu, eta hor agian bada arrakala bat, ez? Generazio nagusienen artean eta gazten artean halako gaietan sentsibilizazioa izateko. Bai, azkenean beraiek jasoko dituzte ondorio latzenak eta beraiek mugitzen ari dira eta normala da. Baina ez da justua beraien gainean ipintzea karga guztia, ez? Uste dut guztion ahalegina izango dela, adibidez, etikoki gu jaso genuen planeta burrengo belaunaldira gutxi beharko genuke gutxienez, ez? Eta orduan, nik uste dut gazteek bultzatuta, baina denon ahalmena izango dela hau. Osondo, gakopia bate bota dituzu, ez? Eta hor bada ere ez guztiok hori zabaltzeko mezu hori. Beraz, eskerrik asko Jon gaur gurean izatearren, ia beste batean ere ez, gurera hurbildu zaitezken. Zirni zinitin, mitili? Niski. Mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz Wi-Fi 6rekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten 2 muikor linea 59 euroren truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 berrogeian dendetan edo euskaltel.eusen. Alokairuaren kudeak eta zahanztea. Errenta hilero kobratuko duzula